laguntzarrekin elkartzen naiz bertan. Kalamastia kresala hitzetan, bizitzako gudan etxikapeak, inoizko gari zumai realenean. Alaitasunez mintzo gara eguzkitan, naiz betiko asmo galduak gomutan. Garizumako haizea heldu da, areagotuz begien distiak. Jainkoari esker elkarrekin gara, ona azten da baino lehenago txarra. Adio atzoko amets gaiztuak, bidestuen ere aurrera doa, hemen okerreko belauna diko. Ezertan asmatu ez du norbere lotxa zaratura dadila, gu geure azarduratzen bezala. Betor biharkua gaurkoa bezala, lagun alaiak errona eta kresala. Betora izea garizumakua, arratseko herri minak usatzera. Jainkoari esker elgarrekin gara, ona azten da baino lehenago txarra. Adio atzoko amets gaiztua, bidestuen ere aurrera doa, laguntzarrekin elkartzen naiz bertan. Capó es la tercera vez que expone en Durango. La primera vez expuso en el año 82 con unas pinturas de lo que hacía él antes, del surrealismo, y la segunda hace 15 años en este mismo museo, en estas salas, con una variante cuando él abandonó el surrealismo y se dedicó a hacer pinturas de Suberoa y pinturas de Marruecos. Esta exposición es otra vertiente nueva dentro de Capó y hemos titulado Pinturas de la Luz, porque es todas las pinturas que los últimos 3 años ha hecho en Cuba, en Jururú. Eta nik erakusketari buruz ez dute zer esango, ze behar dira kuadroek berez euren buruz mintzo daitezen. Horai bai nahi nuke zerbait esan, Luigi, poeta lagunaren liburuak ia guztizik neuke egin dutazelako, bai azala eta marrazkizik eta bat. De la nada al olvido. Joan zupentza zelan ipini alako azal bat horretaz. Edo baina nik egin eman azken batien Cienfuegoseko badia hartu eta 2 palo zeuden horan uretetik urten da. Eta nik zan akuño, muy bien, de la nada al olvido. Egin dago beste bat, eta izena ipini dutza antzerria. Antzuraren herria edo. Pentsa, alako bat, a ver, el país del olvido, nik ze ipini duten hor. Bueno, baina topain dut azken batean, bakeri gustatu inakon. Ze ipini neban, han Jururun gauzela, badien aurrean, uraren aurrean, han ipini neban txakur bat. Badiaren bestaldera begira moduen. Eta hoize, eta kontua ez da, txakurari astu inakola uberre egiten. Baina baton bateke astu indagoela txakurrai. Kaporekin bai Siberuan eta bai Habanan, gara kantuan eta pensatu tango 2 alderdi dago kantu pare bat egitea, erantzako.
fansa naizen partetik. Txagun Iruriren kantutxo bat. Beitzire handere handi, imileta alagera, aitzazi kantanari, zure lirraren lairatzen. Eta modatu, gu juten ginen bakotziak, beti bizitarekin zegoen. Oi gaixo ama Euskadi. Ebroko baserria ja ez dago Durangotik zubia pasatu eta Illorretako sarrera zaintzen. Baina nik antxe imaginatzen dut Jose Henrike praka laburrekin eta estampa liburu bat eskuan horriak pasatzen. Eta horrien ertzean, antxe aurreko Ibaizabaleko ur erdoil kolorekoa marrazten eta karretera generaleko kotxeen abiantzara zidazten. Eta gero ez dut zertan imaginatu. Begiak itxita gogoratzen dut Kurutziagako jesuitetan ikastetxeko patioan 100 metroko harineketan frankismoaren eta ergelkeriaren erresumatik eskapatzeko entrenatzen. 100 metro ez, baizik maratoi amaiezin bat tokatu zaigun arren gero. Eta irakurtzen hasiko zen orduan. Eta futbolean. Eskuineko aurrelari moduan milioiko etxeetarantz jaurtitzen. Eta ezkutuan erretzen. Zeltas laburrak edo tabako errubioa. Padre dagerregaz frantsesa ikasten. Eta behelainotan pintatzen. Joan Mirorenak bezalako formak eta mantxak. Buruz behera interpretatzen zituenak Jose Julianek. Eta uste dut, abokatu ikasketak egin zituela aita konforme usteko. Kuadrilla alegerarekin tabernaz taberna edaten zuen artean Deustoko iluntzea. Edo milimetroaz maitemindu zen elefantearekin konspiratzen zuen goizaldean argiaren bila. Eta hala eraman gintuen behin barkoxera hango mendi barrenei argi berezia ziela kontatuz. Eta etxean bezala sentitu ginen lekutan. Mihinaren gainetik umetan kenduta zizkiguten euskal berbekin solasean. Agatik du Jose Henrikeren euskarak Illorretakoaren eta aldi berean barkoxikoaren soinua, eta Momoitioko gorpezurrena eta erronkariko elurrur latxena. Eta argiaren bilaketa kokarbideak dituenez, 1909 eta 1980ko otsailean, Tejeroren estatu kolpean parte hartu zuen, tanke batean sartuta. Baina bere buraren jabetza errekuperatuz, Tangerren jarraitu zuen argia bilatzen, eta txokolatea erretzen. Eta orduan pintatutako kuadroa daukagu salako etxean. Eta egia da, muino gaineko etxeak amaitu gabe ematen duela. Baina gertatzen zen etxekoek argia edaten zutela. Eta gero, Jose Henrikeren bizitzaren errepasoarekin jarraitzeko, non zebilen Karmelo galdua, han galdu zen kapo ere. Amamaren isilpeko artxipielagoan, Malekoiko arresiaren gainetik oraindik kokuiluak zebiltzala. Casablancako kristoak uda arratsaldeetako ekaitz oineztarriak saiesten zituela, boxeolariak kontrarioan kolpeak bezala. Eta hala heldu zen denborarekin jururuko badiara. Gizabegik begietsi duten lurralde ederren eta atseginenera. Non eta eguzkia kasabearen tamainukoa den kuadroetan pintatu duenez. Eta horri ibili da azkeneko urteotan obserbazioaren objektibitatearekin ziguatera aztertzen. Geometriaren subjektibitatearekin flamboianaren itzalaren margoa estimatzen. Ametxe munduko bide helburu gabeekin hausnartzen. Beste zibilizazio batzuen ezagutzaz guajiroekin eztabaidatzen. Eta 12 gradu duen atoirekin politikaz eta arteaz panfletoak zirriborratzen. Hau da, errealitatea pintura eta literatura bihurtzen.
eta gainera pintura eta literatura errealitate bihurtzen. Eta jururuko argia enboteiatzen ikasi duenezkero enkuadratzen esan nahi dut. Argi apur bat orruntz eramaten ere hasi da. Ebroko baserririk ja ezik dagoen arren. Illor eta Durangoetara bueltatzen delako kapo lantzean behin. Domu santu egunean eta beste batzuetan. Bere argi arraroekin. Ze badakizue ze esan zuen Jose Martik. Bi aberri zituela, Kuba eta gaua. Baina kapok, Jose Julianek baino aberri gehiago ditu. Euskal Herria eta Kuba, gaua eta argia, pintura eta literatura, iraganari zorra eta alegrantzia. Eta gainera, enpresa bat kudeatzen du importazio-esportazio imaginarioena. Koloretako amuak ekartzen ditu sortaldeko arradetara, eta argi enkuadratua eramaten du orruntz. Denok edateko bezain beste, Jururuko argitik, Jurantzoneko arnotik, edo Santiagoko erronetik bezala. Ez dago motibori pentsatzeko Jururuko argia gorputzarentzat eta gogoarentzat onuragarria ez denik. Hor duzu erakusketa. Eta orduan, zabaldu begiak, eta edan lasai kuadroei darien argitik. Hor dituzue formak eta koloreak, eta aspaldiko ipuin batean Jose Enrikek berak Rabeleren aipu batekin goberatzen zigun legez, lagunak, eratera!